minutera, jaski, aitortza txiki bat, ze amorrua, uste dut orokorra dela, lanean, korriorean, norbait gurutzatu, edo kalean dena dela. Kaixo esan, eta bueltan ezerrez jasotzea. Benetan? Zindut, oso gaizki, Jendeak egiten du hori. Askotan gertatzen da. Mendian, zu aldapan gora. Bai, hori bai. Segurako itolarria. Bai. Aio! Eta goiti bera doanak ez erantzutea. Bueno, honi aurre egiteko, ez nahi pixka buruari bueltak eman, eta... Ondo, gai serioa da. Bai, serioa da, eta irtenbide serioa behar du. Aplikazio bat, pentsatu dut, aplikazio bat, bueno, mundu guztiak instalatu bezala, eta jaramon egiten ez izun momentu horretan, deskarga txiki bat. Oso ondo. Bai, aplikazioak izena du APA. APA, eso, APA. Apa. Gure lehiakideak, etorri bezarez! Oso ondo! Izan ere, gabon denoi, Julen Aroa. Mendian gora abiatuta goitik, uzturren goiti bera datorrenak APA ez esatea. Lotxagarria. Bai, lotxagarria, krimena, ondo. Lotxagarria eta kriminala, gustatzen Oso ondo. Horrela, bigote serio hau. Zuek diosala egiterakoan, jaramona egiterakoan, ondo. Bai. Hor bai, ezta? Fuerte. Fuerte gainera, apa da, apa! Fuerteago. Bueno, fuerte aritzarete miluzen ere, laugarren saioa gurean, 425 euro irabazita. Finalak, hortxe daudela, Bueno, gertu, aldaketak egin, ari gara gerturatzen, ezta? Bai, gusto, ondo. Ez da sintoma txarra. Ba, segi ez dala. Zakuari ere esan apa, kaixo, eta ea etortzen den. Animo bikote. Bigarren eguna, garazia ditzen moduz? Ondo. Ondo, hobeto. Aurrekumbo ondo, Aurrekumbo oso lasai egon zineten, Etorri, pasatu, sokatinan hor, traba txiki bat, ezin aurrera egin. Ia gaur lortzen dugun digutxo apurret behintzet. Bueno, garazi, gogoratuko dugu, altzagatik zatozia, Nebarrebak. Erakusten zabiltzeari oso ondo eramaten zaretela. Bai. Bai. Bueno. Bai, ez, aurrera. Baina hori sanoa da, ez da? Bai, eta miluzen etortzeko iruditzen zait, neba edo arrebarekin oso ondo eraman behar zarela. Bai, ez da? Eraman politiauko, bai. Ondo, ikusten da. Garazi zein tentzino gaur? Bueno, aldan gehiena aurrera zeitzea, eta badiru pixkat eraman bali madikeu, beto. Ezki ez. Oso ondo, ongitorri, bikote. Kasko. Eta tankerako helburuekin akaso. Igor eta June, Gabon. Gabon. Ongitorri, nondi gatoz? Ni amaltezkedatik, eta... Ni Usurbil. Zurbildik. Nolatan elkartu gara ba? Ba, pixukidea. Pixukideak zarete? Bai, Gasteizen. Gasteizen. Zer zarete ikasten? Euskal Filo. Biak? Bai, garazikin. Bai. Ikaskideak zarete gainera? Pixukideak. Bai, Bueno, pixukideak, segulakoa. Apunteak ondo finduta etorri gara. Euskal Filon ikasitakoak balioko duelako miluzen, ez da? Esperantza hori behintzat. Igor, gainontzean, musikazalea? Bueno, pixkat. Oso ondo. Biolea ere bai. Bai, bueno, etxen nire kaxa jotzen baino. Bai, eta zer? Bueno, zure kaxa jotzen duzu, kaxa, ez, ze jotzen duzu? Gitarra eta trikirixa. Trikirixa eta gitarra, oso ondo. June, zu berriz? Nei musika gustatzen zait. Bai, jotzeko ez? Bai, berez jotete. Zer? Joten nun. Pianoa, Pianoa? klarinetia ere joten nun. Ba, jode, ze ondo. Eta gero parranda ere bai, biek aipatu duzu, Bai. Besterik ez dagoenean, ez da? Bai da. Osteguna da, Gasteizen zaude, ze egingo duzu, ba? Eixe, ba. Parranda pixka bat. Ba, ongi etorri miluzeko parrandara, ondo pasa, bikote. Parranda benetan, eta dirua banatzen duenien, adi, ia 55 iritsi gara. 54.975 euro! Miluzeko zakuan! Izerditan azten nahi. 55.000 gerturatzen. Izerditan, Oso gertu ere. Zuek ere prest? Bai! Apa, eskoiti, txalo bero bat! Hasi egingo gara. Bai. Julen, naroa, puntuak biltzen hasteko arrasto-zarrasto. Gure lehenengo arrastoak dio, lehenengo taulan, bere bila dabiltza beti. Muga. Elmuga. Mandoa. Igor June. Erantzuna. No? Etxean egindakoak dira asko. Bai, bikote? Paso. Paso. Galtzerdik. Errezeta. Oso gertu. Batzuetan ustekabean agertzen da. Julen, naroa. Paso bestela? Paso. Bigarrenez. Garazi, Aritz. Jana. Janaria. Igor June oso gertu lehen. Postrea. Orain urrutiago. Arazoen aurrean jartzea du gustuko. Bombidea. Bai. Erremedioa, ez? Erremedioa. Ez dago beste remedio hori. Oso ondo! 70 puntu Tolosara. Oso ondo!
Garaziaritz, bigarren taula, bigarren kontzeptu eskutua, eta leheneko arrastoak dio, moda munduan asko erabiltzen da. Jostorata. Igor, June. Kotoia. Julen, naro? Manikia. Mugikorrean ere badago. Funda. Igor, June. Paso. Julen, naroa? Instagrama. Kideko gauzen topagunea da. Nahazgarri samarra. Kamara. Kamara. Igor, June. Zer? Da igual, Nola? Paso. Interneta. Txamponak ez dira gastatzeko, soilik. Oso nau. Garaziaritz. Kartera. Igor, June. Kutxa. Julen, naroa? Bai? Bitxitxua ez. Garazi, aritz, txikitan kromoekin egiten genuen nik bai. Bilduma. Bilduma. Oso ondo. Oso ondo! Nik bai. Bai, bai. Bai. Bai, puntu. Kromoek. Bai. Ez holan futbolari izenak eta. Bueno. Kromoek jolastuteko Eta urrepe daukat eta Ondo. tokatu eta... Igor, June, puntuak iabiltzen ditugun. Lehenengo arrastoa hirugarren taulan zeuentzat, asko bidaiatu dezake. Maleta. Julen, naroa? Azafata. Garaziaritz? Autobuse. Futbol zelaian ere ikusiko duzu. Futbolista. Baloia. Baloia. Ez? Julen, naroa? Zaleak. Bidaiatzen dute, bai. Garaziaritz? Bandera. Igor, June, botatzen badizute asunto txarra. Tomatea. Julen, naroa? Paso. Garaziaritz? Atezaina. Irentxi egin daiteke. Irentxi, bota, Belarra. futbol zelaian. Zer? Belarra. Belarra. Txistua. Bai. Oso ondo. 70 puntu. Asko bidaiatu dezake. Bai, batetik bestera, gero bota egiten da. Asunto txarra, bueno, kontuz, Imintzioka orain, Asunto hori. Julen Aroa, asunto nau, Bai, bai. Hartu lekua mesedez, Garaziaritz, bestaldean zuek. 3 kontzeptu. Demora. Vale. Bai, hasizu, hasizu. Ni ez naiz. Bai, honetan naiz. Hemen, platoa, telebista. Gu. Hemen. Venga? Buia. Ez. Asko. Aizea. Argia. Apa, Julen. Abioia. Bidaiatu. Vale? Hemen. Bidaiatu. Bigarrena. Txistu, Biarna. Ez. Volantea, gidaria. Peajea. Ez. Ertzaina. Multa. Dirue. Zer dauka? Vale, gidaria. Autobuslari. Bale, gidaria, zer? Txartela. Ze txartel. Gida txartela. Demoraz kanpo izan da, bien artean egiteko hau. Atxurre. Atxurre. Osondo. Deskansoa, laneko deskansoa. Zertan ari dira? Kafea daten. Kafe Bai. dateko laneko Bai. deskanso. Oso ondo. Eta, bizkor? Ez, lehenengoa? Ah! Argie. Oh! Leku bat. Bai. Leku bat. Adierazten hasi gara leku hau hemen, urrutirago joan nahi zuen Bai. Julenek Europara. Europa zen eta gida txartela demoraz kanpo, gida baimena, bestea. Bat, hogeina, biteldentzat. 20 puntu biteldentzat. Ondo, Garaziarik baina hobeto xeago ere egin daiteke, Eta egin hobeto, aldela. Hortxe 3 kontzeptuak, demora.
Txakurra. Txakurre. Txist. Llama. Bai. Kontu soinuekin, Fokuak, argiak, foku berua, asko, eguzkia, berua, bero asko, zirkoa. fokuak, Foko. foko asko. Zirko, antzerkie. Garazi beste modu batera. Tele- Lotu. Big lerketa. Ben. Kable. Kableak lotu, Kazer. pilak. Zer da? Barruan, Elektrizitatea. hori bai. Ah. Superman. Eta? Superheroia eta... Superwoman. Ez. Eta... Kapa. Lucia. Superman. Atzetikan. Superman eta? Aurora. Superman eta? Batman. Bai! Bai. Superman edo Batman. Pelikulak Batmanenak. Gehiago gustoko izan ditut. Zuk? Zalantzan dia. Egunaren arabera, ez da? Bai, egunaren Nor datorkidan arabera bat ondo? edo beste, azken Supermana bai, aurreko Batman be bai. Bueno. 60 puntu, 60 asmatuta oso ondo. Igor June, aritzen zarete, pisuan eta imintzioka bai? Bai. Saiatu ginen. Ba, saiatu hemen ere, eta bestaldean, Julen eta Naroa Erne. Hartu lekua, Bizkor. Demora bukatu baino lehen. Demora martxan data. Hori. Ikusi, aukeratu? Eta hasi orain. Bai, ikusi barik, hasi. Lehenbizikoa. Su artifizialak. Bueno, azareta barik, Txinparta. Opa Igor. Pólvora. Opa Igor. Zezena. Zesten xuzkoa. Ez, bigarrena. Eman batek besteak dirua. Kajera. Amar. Gehi. Kambiok. Amar gehi. Ez? Gehi bada, zer da? Lasai, hartu zuk. Propina. Bai. Korrika igeri. Triatloia. Ez da triatloia? Bost. Pentatlo. Pentatloia egin, ondo, bai? Triatloia egiten. Eta? Venga, ondo. Konfetia. Bai. Vale. Bai. Eureri botateko be, bai? Bai, gero Ondo. beto Igor. Aseran hor, zezen bat agertu da batean. Bai, eske, zezen plazan pentsatuet. Ah, ja. Ondo. Ondo, 60 puntu bitaldentzat. Hieroglifikoak, bakoitzak bereari eutxi beharko dio orain, Julen Aroa Astebekin hasiko gara. Lehenengo hieroglifikoa, denpora. Set honetan garaile, Beach. Djokovic. oso ondo. Joko eta lagunak. Ikusten genuen Joko eta beach ondartzari Charlesek beach esaten diolako, eta set honetan garaile Set honetan garaile eta beach. Naroa. Hori da. Ondo? Djokovic, lotu kontzeptua, Oso ondo. ondo. Bigarren hieroglifikoa, hau pazuek. Denpora. Bazara zure anaiaren, Ko. bale? Tankerakoa. Oso ondo. Uf, Apa. oso ondo. Nora doako hori, tankera. Doako hori, tankerakoa. Oso ondo. Naroak bat, Julenak bestea, bien artean, 100 puntu. Erakustaldia, Bai. Tolosan, garaziaritz, beste beste beharko genuke. Lehenengo hieroglifikoa denpora. Alternatiba bat da. Oida, odone lortu. Ia, nor da? Bale, Mask. Matodon. egin eragiketa? Matodon. Egin eragiketa? Maskera. Segi, garazi. Mastodon. Bai, mastodon? Mask, Elon Musk, eta ka hori tegaitxik ordezkatu, mast, odon elorza, mastodon. Bale, Twitterren, Hori da. Alternatiba. alternatiba. Bale, oso ondo. Ixaren, Ixarena bakatu. alternatiba. Bale, Zakit, bertan ez da daiteke? mastodonen? Bai. Alternatiba izan da, ez dakit, ba. Seguro, Ondole gokean dena igual. polita izatea, ez da? Bai, lorak eta konfetiak eta. Bigarrena, denpora. Trastez beteta daukat, Mesa notxea. bikain. Medusa silabaka durik ez, mesa, no, Cervantesek esetzari. Mesa no, txe, gebara, mesa notxea, bikain. Nola daukazu mesanotxea garazi? Txukun. Bai, Bai. Ba, bertara sartu dira, 100 puntu. Igor eta June, mesa notxe txukunak alde baten, zuek?
Txukun? Bai, bai. Etxia txukun dau? Bai. Pisua? Bueno, bai. Zalantzako. Subjetiboa da, ez da. Ondo. Ederto, hieroglifikoak lortzen ditugun, puntu hori guztiak lortzen ditugun, lehenengo denpora. Presarik gabe joan, Lasai. ez. Ork. Ze animalia da? Orka. Bale, egin erabilketa? Rka. Pixkanaka. Urka, erantzunan zati da? Juan. Presaka. Presa gabe. Rka? Korrika! Simpsondarren pertsonaia bat apu. Baina urka, apurka. Bai. Orkari okenduta urka geratzen zitzaigulako. Bide batez, abizena apu nahazama petilan. Nahazama petilan. Benetan? Bai. Guau. Informazioa. Guau, informazio ezinbestekoa, miluzen. Ezinbestekoa. Txalo bero bat. mesedez. Benetan. Apu nahazama petilan. Guau, Antxon. Horta pasadugu demora Guau. gubilezki. Bigarren eroglifikoa, denpora. Informazio hori ez da. Balizkoa. Balik. Balia? Baliagarria. Bale. Balea eta hori ordezkatu balia, eta gerria, eta ordezkatuta garria, baliagarria, oso ondo? Bitik bat, puntu baliagarriak 50 denera. Eta... hau askatu garra daukagu, A ber. ilaski, zazpiki hau. Zenbat lagune bidali digute. Bai, Jende askok. Halako zazpiki odolde bat sortu da honen inguruan, tartean Nagore Esnaola, bera aipatuko dugu. Kontua da, 3 hondartzetako lasterketan izen emateko webgunea eta jarri dute. Bertan, ohar asko, tartean, bizkorrena irabazi, jakintzuenak gozatu. Hori, bueno, kontuz. Zerortik aurrera ja nekatu egin dirantza, eta segira euskainolaren azten. Mezuek dio, ahuek dira, azken aholkuak, y las instrucciones finales pa ti. Ja, esan ez dizela, bueno. Hasi gara, mezua itzulpena zu bukatu. Hiru lasterketa gainera, atletismoa saltzen ari bagara, sasoia, segi ba, itzulpenak ere sasoi deinez, hori ba. Pati. Ahuek, zazpikia pati, 3 hondartzak. Amor pati. Agor pati, erronka pati. Azkoi dira, bai, zuek ere Ondo. parte hartu nahi duzu Miluzeko publikoaren abesbatza lehiaketan. Horretarako beste proba bat, abesbatza teknikok deitzen digu proba fonikoa, honi. Alegia, Miluzeko esku abestu beharko duzue, baina bokal guztiak I direlarik. Prest? Bokal guztiak iz, bai? Bi. Bat, bi, ta 3. Mi... Txibinirdi, zizi. Dindi. Mua, txalo bero bat, baina... Zulora. Abesbatzen lehiaketan, Telebista saioetan horrela, Zulara. hobetu beharra daukazue, horren aztean gehiago. Orain, Julen Aroa, zuek ondo, Indi? Indi. Bai, hau bukatuko dugu ya. Erabili bokalak lasai, agertu daitezela batzuk hemen. Lehenbiziko eskua. Lazkao txikiren esanetan. Nola deitzen zaio, pertsona leloari, zestoan, zontzona, lantzoia, lontzona edo zatoia. Lontzona. Lontzona, Zontzona. zontzona. Polita da hitza, Zontzona. Segi. Nor izan zen, Kain eta Abelen anaia gazteena. Sot, sat, set edo sut. Topatideak. Zet, Bai. Tini zen bezala. Zesan bat. Naizuna? Sat. Ez hori ETB da, ETB sat. Horreteritz? Sut. Sut, Sot. sot, Zet. set, baiten izan Bai. bezala aritu zaret, Ge. 3. erronda. Zein kanturen bertsioa da Linton Townen abesti hau? Nengo narra. Bai ez. Bai, bai? Mendian gora. Mendian gora? Linton Town! Zesto harrak hauek ere, ez da? Bai. Bai? Ikustea. Segin, dugu, edo? Bai. Bai. Ze koloretako margotuta borobildu dugun etxea? Urdina, gorria, berdea edo marroia? Aukeraz, gorri izango da. Vale.
Gorria. Urdina. Urdina? Polita. Zeta. Askatu nahi? Lazkao txikik esan dakoa. Julen aro aurrera ba. Zein emakumezkoren ahotsean entzun izan dugu kantu hau. Rolling! Cyndi Lauper, Tina Turner, Whitney Houston edo Aretha Franklin. Tina Turner. Tina? Yes! Hau da, Tina. Da garberari Beyoncék be bai. Baita ere. Ze politxe hori. Bai, ona. Julen, naroa? Ez. Segi ba. Ze lore da argazkikoa, orkidea, magnolia, arrosa edo tulipa. Magnolia. Ze polita, Berra, bai. Osto holan berde batzuk arboli, Ondo? Lazkao txikiren esanetan... Ahí está. Julen? Batzeu. Saiatu? Pozirikan ez dago gauza pozirikan. Gabiltza urruti, Baina gertuago ere ibil gaitezke. Segi, lanean. Nola jarraitzen du Line musika taldearen abesti honek? Ezin dut jarraitu, ezin dut gehiago, ezin dut zugabe edo ezin dut bukatu. Zurezko. Ez dakite. Dan? Zugabe. Line! Bueno, N hori bai ezagutzen genuen, ezta? Berriz, beste zerbait probatu nahi? Nahi zatu gurtzen. Ez? Ez. Segi ba. Leoi erregean, ze animaliarekin hitzartzen du eskarrek Simbaren heriotza. Momentu tragikoa. Ñu batekin, hiena batekin, basurdearekin edo txoriarekin. Jena, ninu bat egiteu. Ordu ninu batekin izango az. Bueno, ez dago dide. Impultzez egiten jena batek. Nik ez dakit. Ez dakit. Osa, ez dakit ez. Zer da? Hiena. Oso arkigarria hau. Ele. Orain bai? Saiatuko gara. Esan. Politikan ez dago gauza politikan. Haze barrak. Lazkao txikik, Ona. Oso no. Politikan, ez dago gauza politikan. Komo? Bertsolari. Oso. Bertsolari. Petoa. Ederto, banatu dugu lehenengo komodina. Bigarrena banatzeko garazi aritz, alekin dibarko gara, bigarren eskua zeuentzat, Arkaitz Kanoren poesia. Ze mendikatek banatzen du Europa Asiatik? Ural mendiak, Kaukaso mendikateak, Apeninoak, Altai mendiak. Kaukaso. Errebotea. Peninoak. Apeninoak. Beste errebote bat. Ural. Osondo. Grazia eritzen zuen hau? Ze pelikulari dagokio entzun dugun soinu banda? Avatar, Misioa, Braveheart, Titanic. Avatar. Errotea. Braveheart. Osondo. Erre, zein da argazkiko emakumea? Edurne Mendizabal, Edurne Garmendia, Edurne Pasaban, Edurne Ormazabal. Edurne Ormazabal. Edurne Ormazabal. Osondo. N. Guazen aurrera? Jupa. Non aurkituko dugu mural hau? Iruñan, Irunberrin, Herriberrin, Oibarren. Irunberri. Totorea. Arkaitz Kanoren poesia. Postaren erdia. Poesia liburua kaleratu zuen, Arkaitz Kanok erreka olerkia da hau. Saiatuko gara esku askatzen? Ez. Guazen aurrera?
Zer tapatu dugu idoia Azurmen diren hitzetan abestian? Maialen Lujanbio. Zen puntuetan! Haupa! Osando, Horita. Graziaritz, saietuko gara? Edo aurrera ez? Bai, ez. Txoin, gaur, errekarenak bihar. Saiatu? Saiau. Eske, txoin, Poesia liburua. Postaren erdia Arkaitz Janaurena, Erreka olerkian... Aurrera? Ba, goazen aurrera? Bai. Nola esaten da? Beteka da? Azkoitian? Izi publiko, Enpatxo, tokolo, beteko, gorarte. Empatxo ez izan. Empatxo. Erra batea. Naizuna. Beteko. Beste erra bate bat. Bai. Korarte. Tokolo. Erabiltza zoia? Erabiltza zoia? Bai, klaro. Oso ondo. Aurrera goaz. Zenbat kilometro egin ditu 22 urtean Pirritx eta Porrotxen Panpoxa furgonetak? 300.000, 400.000, 500.000, 600.000. 500.000. Vale, ya está. Garaziaritz, eskua askatuko dugu. Vale. Saiatuko gara. Bai. Elkarrenak gara gaur, errekarenak bihar. Zuzena da? Horita, Arkaitz. Komadina, ze polita Arkaitz, beratik hasita. Bai, ez da. Ze polita egiten duen dana. Oso ondo. Igor, June. Beste batzuentzat? Bai. Hau zuen eskua. Zineman entzundako esaldi gogoangarria. Nola esaten da pertsona zorrotza arberoan? Kiñarda, liñarda, ziñarda edo miñarda. Aserre, horrela. Liñarda. Liñarda da zara. Ez. Zinarda. Hori da hori ziñarda. Ez, ez. Kiñarda. Ba, ez, ez. Miñarda la gustadaz. Bai. Horreko larun batean hace miñarda. Ba, bai. Igor June, musika. Nongo ondartzan bukatu zuten Janus Lester taldekoek Zurriolan Kontxan Ondarretan edo Arrigorrin. Zurriola. Oso ondo. A ber, desate matzuten Zurriolan ez bai beste ondartzan atanik amaitzu etela? Bai? Bai. Amaitu esan duzu. Bainatzen eta... Bai, Bai. Beste zerbait hasi eta horra amaitu. Bai. Eta plantxarra, Igor June, horreinik amaitu ez? Zu ez? Noiz bait? Venga. Bueno. Zer da? Argazkiko arraina. Mi arraina, errebolloa, muxarra edo urraburua. Oa, itxura honik. Zer zen? Eta argazkiko arraina. Bai, bikote? Muxarra. Muxarra? Ez. Tokat ideak. Mi arraina ez dela, Ez mi arraina ez da. Ba, izangot. Errebolloa. Bai, erreboioa da. Beste ez urra. Bai? Urraburua. Ba, naroa mi arraina da, justu, bai. Bai. Martinek harrapatu aurretik. Bai, ez da. Igor eta June. Zein da Victor Erize zinema zuzendariaren jaioterria? Bilbo, Karrantza, Balmaseda edo Donostia? Bilbo. Ez. Balmase da. Ez da ere. Donosti. Joe, tío. Anai arregor. Igor June. Amaiera. Nork sortu zuen musika pieza hau? Nork? June pianoa jota, apurtzuek? Chopinek, Mozartek, Bachek edo Vivaldik. Bak. Ez. Chopin.
Txopin. Txopin. Vivaldi. Ba, ez egia esan... Opa, txalo bero bat, mesez! Ei! Datorrela, zorte hon bizka bat. Igor June. Segi aurrera. Non dago, antzinako Palmira hiria, Iranen, Iraken, Sirian edo Turkian? Iran. Amore eman da, ja. Bien buskauta mozan, Turkia garrikot. Turkia. Kontuz, Irak. Ba, Sirian, bai. Bueno, ba. Ui, lau bola, Ja, eskia bat, Ba, aurrera Hau goaz. asmatuko dugu, Zenbat da, 225 zati hiru bider bi. 140, 150, 160, 170. Bueno, matematikak, beti lagun, matematikak. Zeta, Zineman entzundako esaldi gogoangarria, zehazki Mr. and Mrs. Smith pelikulan esan dakoa. hor Igor maite June? behin duzian, Abai, Maite behin duzen pelikula horretan. Mira. Probatu nahi duzu, Igor June? Bai. Bai? Bueno, Saiatu. Saiatuko, venga, guazen. Amaiera zoriontsuak, amaitu gabeko istorioak dira. Zuzena da? Oh, yes! Komodina, amaiera zoriontxua zuentzat. Ba, komodinak ederto banatu ditugu, talde bakoitzak bera dauka. Puntuen aldea markagailuetan, baina zer erabakita. 280, Julenek eta Naroak eta komodin bat. 200 puntu, Garazi, Aritz eta komodin bat. 250, Igor, Jule eta komodin bat. Batez ere kontuan izan, 150 puntu ditugula jokoan panel bakoitzeko, orduan iraul daitezke markagailu horiek momentu batetik bestera. Matematikak berriz ere. Julen, Naroa, lehenengo erronda, herrialdeetako hiriburuak dira. Tirana, Xamaran, Rousseau, Bauk, Vilnius, Reykjavik, Yalu, Berna, Nairobi, Ottawa, Malabo. Bai. Reykjavik. Islandia, Garazi, Aritz. Tirana. Albanian, Igor, June, Nairobi. Keniako hiriburua, Vilnius. Julen, Naroa, Vilnius. Lituania, Berna? Suitzan, Igor, June, Ottawa, Kanadako hiriburua, Nik ez dagoatik daik. Julen, Naroa, Ja, ezakit. Malabo zangot. Bale, nik ez dagoatik daik. Malabo. Ekuatore Oso ondo. Gineako hiriburua da, eta Komodine. komodina erabiltzeko unea Garazi eta Aritzentzat oso ondo erabilita. Erantzun zuzen bakarra dukagulako. Dominikako hiriburua. Rousseau! Hori da. Ba, Garazi Aritz, ondo, aukera ondo aprobetxatuta. Bigarren errondan eguraldiarekin lotutakoak nahi ditugu. Isobara, alizioak, kaptxa, depresioa, auzapeza, Beaufort eskala, eskala diatonikoa, hauts lainoa, uraldia, enbata, traganarrua. Boa, berkau. Iso ara. Isobara. Presio bereko puntuak lotzen ditu. Igor, Atmosferan. June, enbata, Bata edo galerna. Bale. Julen, Aroa, Ez dakizu bat. Hauts lainoa. Hautsa dagoenean sortzen da, noski. Garazi Aritz, Depresioa. Borraska. Presio atmosferiko baxua duen ere. eguraldiarekin lotutako kontzeptuak nahi ditugu. Igor, June, zer, Alizio? Vale. Nahi. Alizioak. Tropikoetatik ekuatoreren zibiltzen den haize iraunkorra da. Uraldea. Eurik izan. Julen, Aroa, Bai, bota, bota. Uraldia. Uraldia edo uoldea. Garazi Aritz, Beaufort eskala. Beaufort. Haizearen indarra neurtzen duena.
Igor eta June, Komodina. komodina erabiliko dugu, 3 erantzun ez zuzen, baina zuzen bakarra dagoenez, unea zen, oso ondo. Ganarrua, zuzen, eta 150 puntu. Igor June Bederto, erabili eta zuek ere zuen komodina, eta 3. errondan sagar motak nahi ditugu. Sagar motak dira, zeintzuk? Abalia, Elbira, Errestilgorri, Altza, Agor Mokotea, Adena, Añarbe, Astiloka, Aginazpi, Agorrila, Andoain. Errezilgorri. Ondo, Julen, aroa. Zeki uste bat? Ez, Andoin, eski ez dakit, igual trampa. Zeki uste bat? nik dakitza bat. Zein izan dezu? Motako dugu Andoain? Abalia, andoain? bat, Abalia izan dezu? Andoain mota, ez dakati da. Abalia? Andoain mota. Andoain motako? bota, Andoain. zuzena da. Graziaritz. Elbira. Pertsona izena, Vale. sagar izena. Bai, izan. Igor, June. Agor mokotea. Azal lodia eta mami zuriduna. Bai. Bai, erabili. Bai. Uste baietz. Bestela kalea jundako. Bai. Komodina erabiliko dugu. Bizirik jarraitu nahi dute errondan. Julenek eta Naroak. Aziloka, gaziloka ere esaten zaio sagarra. Igor, June. Adena, Natura babesteko elkartea da hau. bat asmatu behar. Julen, Naroa. Altzan ikusten zuaitza dela. Bale, ba, Eta- aginazpi. Aginazpi... Vale. Aginazpi. Sagarra izan nago. Zagarrotek izan. Geza eta garratza aldi berean. 50 Da, puntu. plantoiko dugu. Planto. Eskuratu nahi dituzue, Bai. planto egin 50 puntu zuentzat. Oso ondo. Agorrila zegoen, lekuzkanpo. Abuso zaila. Ia beti Añarbe, baita. Altza eta Balia sagarrak. Ea. Bale, markagailuak, 550 puntu Tolosan. 550 puntu Altzagan, Abaltzisketa Isurbilen, 400 puntu. Igor eta June, gaur iritsi lan ona egin, 400 puntu, Bai, oso ondo ibilizari. Baina gaur iritsi bezala, amaitu da miluzeko abentura. Bai. Zer moduz, June? Ondo, urduri baina ondo. Urduri ez. Ja ez, ja. Lasaitu gara. Pena, ez dugula jarraitzeko aukerarik Bai. izango. Baina Igor, ibilbide laburro hontatik, ze eramango dugu etxera? Esperientzia ona. Bai, guztua ibiligia. Bai, polita izan da. Bai. Ados, hemendik aurrera. Bai, gube guztura egon gara, batzutan ematen duelako, beitu ze hiru Bai. talde, beitu ze bikote zoragarri ditugun, da beti ematen daupeni ematen bat, agurtzie. bai, egia da. Horrelako egun bat izan da, gaurko, Igor, June, eskerrik asko, zortziarren. Batuek. Hau pasuek. Final erditan, bikote veteranoak, gazteak baina veteranoak, aldi berean, iritsi berriak kaleratu baititugu. Ondo ez da, eroso? Ondo. Orain bai. Julen, aroa, sufritu, apurtxo bat? Bai. Ondo dago, sufritu ere egin behar da tarteka. Atzetik sailkatuta, sokatiran zuek lehenbizikoak erantzuten. Graziarit zuek ere erne, Hartu lekua, sokatirara goaz. Denbora. Nola esaten zaio YouTube plataformako sortzaile profesionalari? Paso. YouTuberra, zein musika instrumentu mota da dumbala? Perkusioa. Bai, zein hiritan egiten da loraldia jaialdia? Paso. Bilbon, jarraitu abestia, goiz-goizetan egunon eta gauetan. Gabon. Oso ondo. Karateaz, skateboardingaz eta surfaz gain, beste zein kirol gehitu zen Tokioko 2008ko Olimpiar Jokoetan. Eskalada. Oso ondo. Zeintzuk dira, helduen alfabetatze eta berreuskalduntzerako erakundearen siglak? AEK. AB. Zein izki agertzen dira hartzaileak ezkutuan bidaltzen diren emailetan? CCI. BCC. Abaigarren bazaude, zein lurraldetan zaude? Nafarroa. Oso ondo. Gipuzkoako zein herritan dago Topik txotxongiloi eskenitako zentroa? Tolosan. Ara, zeri esaten zaio Erromako zubia? Osta errai. Oso ondo. Zein herrialdetako presidentea da egun Santiago Peña? Chile. Paraguaikoa, zein kolorerekin erlazionatzen da Elkar argitaletxea? Zuria, morea eta Horia. laranja. Ze motatako triangelu agertzen da Bosnia eta Herzegovinako banderan? Zemoztako triangelua. Zuzena. Isostelea, zein kiroletan aritzen zen Aimar Olaizola? Pelotan. Bai,
Nork idatzi zuen Epizentroa narrazio bilduma? Paso. Nerea Loiolak, zein lurraldetan egiten da ibilaldia ikastolen jaia? Bizkaia. Bizkaian, bai. Nork zuzendu du Mirande film bat egiteko zirriborroa dokumentala? Paso. Josu Martinezek, zein izkide aramete Luxemburgoko autoek matrikulan? L. Bai. Zein mugimendu artistikotako eraikina da Gasteizko udala? Gotikoa. Neoklasikoa jarraitu ez erazarra, kalean uso etxean. 8. Bai. Nafarroako zein herritan jaio zen Petxi abeslaria? Iruña. Beran, pantailak euskaraz ekimeneko argazkietan zer irudikatzen du jendeak eskuekin? Mobila. Pantalla. Guztira, zenbat ezur ditu tiburoi batek? 30. Bat ere ez, zein izki du gazteluko aldizkariak bere logoan? G. Bai? Arramatu baitu! Julen Aroa, sokatiran, bueno, galtzaile ez dakizu ezer da nahu, Bai, lehenako egunien, bai. Gero ja hartu zenioten, martxa, eta orain atxeden txiki bat bai, ze moduz? Ondo. Julen Aroa, guztu ekazue bai. Oso. Horrengo biluzera arte, hau Zer egote, mi esker. Garazi eta Aritz, nebarrebak, finalean, estreinakoz? Goza? Ondo. Horregan esan zenuten, sokatira pixka bat, katramilatu egin zitzaigun eta, gaur ondo, aurrera egin da. Bai. Finalean, zakuaren atarian, urrats bakarrera daukazue, bueno, urrats batzuk eman behar dira, egia esan, baina tentagarria oso. Erne, ze esango dugu ba. Gaur, jokoan, 54.000 bederatzireun eta 75 euro. Erakargarria, baita gure publikoa ere. Askoitiarrak denak, soto! Garaziaritz, bikotasuna egiten duzuen ebarrebak, bakarrak edo beste baten bat hau? Ez, bio bakarrik. Zeuek, bale. Nahikue. Etxean bate dio, bai. Etxeko izarrak zeu ezarie. Ondo, argi dago. Apolita. Bale, zuek gure izarri izango zarete, etxeko deialdia, venga, iritsi da momentua, aplikazioarekin eta Miluzerekin geurekin batera. Jolasteko una iritsi da, azkarrenak, zaritzua. Ean orden etxeko izarra? Ia, hori jakin ez, etxeko ez, Euskal Herrikoa. Euskal Herrikoa, Hori da. orobar. Garaziaritz, sorte honon non? Eskerrik asko. Izarrak dira. Denbora. Titan. Eris. Próxima Centauri. Eguzkia. Ariel. Earendel. Sirius. Makemake. Planeta, te lo juro, planeta. Epsilon Casiopea. Epsilon da. Artizarra. Planeta. Hau dikondo. Icarus. Egiaztatu egingo dugu. Egindako ariketa. 11koa jarri eta 2 akats bakarrik. Ondo pentsatu ze aldaketa egin. Izarrak dira, hor planetak, sateliteak denetarik ikusten ari gara, izarrak. Bai edo ez? Aldaketa bat egin dugu eta akats bakarra. Baina eske hau. Bai, planeta da. Titan. Earendel, dale, Epsilonoa, zerrako beste bat. Bai. Bale, txan, aldituko 2, eta gero. Bale madare. Inkaso. Bai, ez da du. Moin, beste bi gali madare gaizki. Seguro? Mo, ez eske. Ez, jarri hola eta titan aldau. Bueno, 2 akats. titan. Baina, ez hau aldak, ezin dugu gehazta ez? Bale. Aldatzen dugu. Egin dugu, Ezin. Garaziaritz. 11 hauetatik diametroz 2 txikienak dira, denbora. Urrezko galdera. 11 hauetatik diametroz 2 txikienak. Baina, artizara? Zemuz, Garazi, Aritz? Bueno, hortxe.
Hortxe. Hortxe, bai. Zeo zer jakin, bai? Gaiari buruz? Nik basikonak. Eguzki. Make eta artizarra bai, planeta bie. Baina... Gero ja... Etorri jametzela jundia. Titan ez da izar bat. Zuzena da? Saturnoren ilargirik handiena. Satelite bat da? Eris ez da izar bat. Planeta nanoa dau. Proxima Centauri. Bada izar bat? Eguzkiaren ostean, gertuen daukagun izarra hain zuzen. Eguzkia gure izarra da? Eguzki sistema erdian dagoen izarra, noski. Ariel? Ez. Uranoren sateliteetan distiratsuena. Earendel. Izar urdin erraldoia da. Zila, hoen make pasatzen da baizki. Ikarus. Horre. Izarra da, oso ondo. Leo konstelazioko izar erraldoi urdina. 175 euro. Artizarra zer den galdetuko dizuet. Zer da? Planeta. Lurraren ondon duen dagoena sutan. Bai? Bai. Bai. Oso ondo. Hizkuntza askotan, Venus izenarekin ere ezagutzen dute. Epsilon Casiopea. Bai? Sirius gaizki. Kasiopea konstelazioko 5 izarrik dirdiratsuenetako bat hauxe. Aldaketak egiten ibili gara hor, Bai. Sirius izarra da? Ondo are. Make ez? Ondo. Nipa. Eza. Ez? Eza. Make ez? Zoragarri, 500 euro bilote Amerikako ondo osatu zaz! Ariz garazirikan! Azken aldaketa hori zelako, hemen edo bi akats edo bapez. Eta oso ondo jokatuta. Bale. Entzun, Amaikako osatu dugu. 44.975 euro. Eskuratzeko bidean, Garazi eta Aritz, gure nebarrebak. 11 hauetatik diametroz, 2 txikienak. Make. Bai, erantzunen artean? Nipa. Eza, artizarra eza. 1.200 kilometro inguruko diametroa du. Hortxe. 44.975 euro. Lehenengo pausua oso zaila izaten dana, 11koa osatu dugu. Bigarren pausoko erdia osatu dugu. Bitik bat asmatu dugu. Ze zalantza, Aritz? Planeta nanoa alima bestea, artizarra planeta, orduan zaila ikustet. Nota etzan, astroa baita. Txikienen artean kokatu behar genuen. Eta bada zer, Aritz? Bueno, Logura. pari erra, puergare bai. Bai, zeratu, ezin da izan. Artizarra, diametroz txikienen artean zuzena da? Ariel, bikain! Garazi Aritz! Oso mabikote! Garazi Aritz nebarrebak gaur! Estreinakoz finaleratu, 11ko osatu, 500 euroak zuena dira, haze 2 izar, 6 horretan, Pausu batera geratu gara, pausuek erakustalia, eta urduritu lanaren gara, Urduritu eta gu, etxian ondabili zarete? Seguru baiet, erakutsi beda jurren guen, Eskerrik asko!